Laidak 3 urte zituen diabetesa atzeman ziotenean, eta aitak oso ongi gogoratzen du kolpe hori nola jaso zuten, eta benetan gogorra izan zen bereientzat, eta lan handia egin behar izan dute alaba zaintzeko kasu honetan. Gurekin dira aita alabak, Aritz eta Laida Mendia. Kaixo! Arratsaleo! Aritz eta Laida, ongi etorri! Kaixo, bikote! Bueno, esan dugu, Laidari 3 urterekin egin ziotela diagnostikoa, ez da, Aritz? Nola gogoratzen duzu zuek garai hori, momentu horiek? Bai, hala da. Justu beak 3 urte zazkan, orain dela 12 urte, eta zan otsaila inguru hortan. Eta zebilen denporada batean, Banesak esplikatuen bezala, pixa iten erabat eta ura eaten, baina oso maiz. Osea, zamak izkin 15 pixa, ura, geho eta gehiago, eta gau esan, hau ez da normala. Eta horren, junginan gure pediatraren gana, eta baraurik junginan, santzun baraurik juteko, eta ja intzioten glukometro batekin odolien intzioten kontrola, eta altu eman zion. Orduan, junginan handikan residentzia, eta han diagnostikatu ziguten diabetes, lehenengo motatako diabetesa. Zuk diozu momentu horretan pixka bat mundua erori zitzaizuela buru gainera. Hombre, kontatzei zuen bezala, azkenian, egunean 6 insulina pintxazo, gehi odolean kontrol pila bat, bizitza oso mugatuko zula, azkenen mundu eritzaizu. Baina egia da, pixkanaka, horra etatzea, eta gero ikustezu, beste umek itituzen gauz batzuk egiten ditula ez denak, baina batzuk bai. Laida, ongi etorri, eskerrik asko etortzeagatik. Zuetzara asko gogoratuko, 3 urte zenituenean oso txikia zinen? Ez, egia esan ez, guen dela 12 urte izan zen, nahiz asko gotzen. Baina, 4 urterekin, edo 5 urterekin, edo 6 urterekin, izango dituzu hor lehenbiziko oroitzapen batzuk, ez da? Bai, ni batzen naiz, lehenengo aldiz, inbernun odolen ikusia berra azukera zenbatenekan, da kuaderno baten apuntatu zer dutan, zenbatenean, da gero 3 hilabetero koltsulta jun, da ikusi aber zenutakaten azukera. Zuk ekarri ezkiguzu irudi batzuk eta ikusi egingo ditugu, bai? Begira, Laida. Gutxi. Bizkarri jo egin nola, hortego, Ez da teratzen? Bai, jas. Bai. Eskotera. Bai, jazta horrekin nahikoa. Erakutsi? Primeran. Ui. Me kakis. Aideu. Zenbat eman dizu. Begiratu zenbakiak. 0 bat. Erakutsi? 0 bat. 110. Ona, polita. Oso ondo, Laida, zu bakarrik indezu, txapelduna? Aita txori erakutsiko zio. Bai. Laida irribarretxu ikusten zaitu, ez da irribarretxu, baina Aritz, nola esplikatu zenioten hain eska txikiari? Zer zen diabetesa ez dakit, baina zer zen egin behar zuena, zerrez? Gutzako erasian izan zen formazio bat kontinua, ez? Gaur egune guandikan gauzak ikasten justuna, ze gauzak asko aldatu dira. Baina, azkenian, guk nola esplikatu dira, behai nola traspasatu dira asunto guztia, izan da eguneretasunean. Azken finean, kontrolak hasieran 2 orduro inbertzitun, jan aurretikan beti inbertzen odolen kontrola eta apuntatu, hor ikusten bezala guandikan zenbak egitzezkin oso txikia zalako. Azkenen, eguneretasunean jundak gauzak ikasten, ez? Noiz hartu hartzun azukra baju zolako, noiz insulina injektatu hartzun altu zolako, eta azkenen gure etxian diabetesen ingun asko izaiten da. Eta egunero, da, eguneroko gauza da. Eta eakusten, nik uste beha ikasten jundala, guandikan, guain pixkan erabe dago eta pixkatola dago, eta batzen ez digu kaso egiten, baina, saiatzen gehagu behantzako hobena dana eta dena esplikatzen ez. Laida, zuk normalizatu egin duzu, ez da? Zure bizitzan hau ezagutu duzu, ez da? Oso txikia zarenetik ohitura horiek hartuta dauzkazu.
Baina zuretzat ere momentu gogorrak izango ziren, ezta? Bai, adibidez, txikian nintzanen egunero insulina 6 aldiz itxatzea netzako ere bai gorra zan. Eta gero baita lagunak ikustea zu goxoki jaten dela, esango dugu inbidia matola. Eta zu pitzatzu joen nik ezin dut jan, pixkat gorra da baita. Eta Aritz, gainera, denbora askoan, orain handiagoa da noski, baina bere oso gainean egon beharko zenuten, kontrol bat egon beharko zen hor, ezta? Erabat. Azken beha etzan gai, eta ez da gai gondikan, gure laguntzakin, baina gauetan loda honen gu begiratu behar diegu. Eta gaur egun goinko aurrerakuntzakin, mobilakin, mugikorretikan, azken dena iriste zaigu, beha momenturo zenbaten da hon. Sensore bat damaki, gaur egun nahi bomba bat damaki, baina bai. Eta zure eguneroko tasunean, zure egun normal batean, kontatuko diguzu zer den egin behar izaten duzuna, Laida? Bueno, zerbait jan baino lehen kalkulatu behar aber zenbat razio dan janari bakoitza, eta gero bomban sartu baitut zenbat hidrato dian, da bombak behak bakarrikan kalkulatzeu zenbat insulina behar du nere gorputzak. Eta hala, otor duro. Bomba aipatzen duzunean, hor duzun makina hori da? Bai, hau. Eta hori beti gainean daramazu? Bai. Hori beti gainean. Bai, bakarrik entzeu dutxatzeko, piztinako, eta kasu honetan behak futbola egiten du, eta futbolen ere kendu egiten du. Bestela, 24 ordu behakin jarrita bai. Laida, zuretzat, zure familia importantea da, ezta? Bai. Asko laguntzen dizute? Bai. Egia esan denbora ostia hau eskertzeko da, eta denbora ostean ere gainen daude, bai telefonoz, bai gauetan da, egia esan eskertzeko da. Eta lagunak? Bai, lagunak bai egia esan asko laguntziate. Bajuna honen, beti prekupatzian eta zoaltuna honen, beti netaz pendientere bai daude. Bai, eta hor, Laida ez dakit, igual, urduri jartzen zeanen edo emozionalki momentua potente denen nabaritzen dezu. Bai. Bai, zenik adiaz, paziente bat izan nun kontsultan, eta beti esaten zen, baiten eitxoine, begitan azkura sartzen zait, eta insulina sartzen zen, ez? Emoziotaz izaiten gendu momentuan, igo egiten zitzaion beti, eta zuk ere nabaritzen dezu hori. Bai, azterketa aste nola balin manao, egia esan aste honetan alto eten naiz. Eta ere bai zaila da kalkulatzeko. Claro, bai, Emozioak ere askotan eragina dute. Baju da honen pixkat zurila jartzen da, guk seitu nabaritzen du, beak egia nabaritzen du. Txikitan nahi bez hori beak ez du nabaritzen. Horren, guk gainen behar genuen, zatik gankaro, ikusten ostara, laidu baju zaude. Horren kontrol egiten genion, eta baju alimazion, ematen genion azukrea edo zumo bat edo azukrea igotzeko. Aipatu ditugu elikadura, lagunak, eguneroko bizimodua, ezta, kirola, gauza asko daude. Zure ustez Aritz, diabetesa edukitzeak Laidari bere bizitza sozialean zenbateraino eragiten dio? Hombre, eragina bai dauka. Adibidez, beak beti, sozialki gauz bat egiteko hemen dena janakin ospatzen da. Lagunekin afaldu behar hori du, beti telefonoz deitzeigu, edo askotan ez da gelditzen etxea juten da afaltzea, berrio kalea ateatzen da, zatik kalean gestionatzea ez da bat ere erresa. Kaleko jana ez da etxekoa bezala. Beti kalekoak gehiago kusatzegu kalkulatzea, batez ere razioak eta hidratuak eta hori. Eta orain gabonak ere badatoz. Hori ere Laida ez da erresa izango, pentsatzen dut. Ez, ze gabonetan jatia janari espeziala esango deu, eta normalen gabonetan batzutan alto eten naiz. Ez da erresa kalkulatzea. Aitak aipatu ditu egoera batzuk, ez da afariak kanpoan bai, kanpoan ez. Zu nola sentitu izan zara orain arte zure bizitzan, zure lagun artean, zure sozializaziorako, zure ekintzetan? Egia esan ondo, lagunak asko lagundu jate, eta kirolen bombak kendu itet, ezin dut kirolain bomba gabe, eta baju balin banao, ezin dut inkirola, eta altu balin banao, oso altu balin banao ere ezin dut inkirola, baina pixkat altu balin banao, bai, aldet inkirola. Azken finen, juten dan toki bateak guk beti aurretikan esanin behar dugu. Laidak diabetesa dauka, hola funtzionatzen du, eta, pauta batzuk emartzezkio. Beraik gabe jakiteko, baju balin badao, altu balin badao, o dana dalakoa. Aritz, esan diguzu, ez da, hasieran pixka bate mundua buru gainera, erori zitzaizuela. Gaur egun, nola ikusten duzu edo, nola bizi duzu edo, zer esango zenioke
bere seme edo alaba bati diabetesa diagnostikatu dion guraso bati? Hombre, olako egoerak askotan eman zaizkigu. Igual deitu iteigue, zuek diabetesa daukala laidak urte askotatikan, inporta dizue familioni esatea, guri goen dela gutxi esan diguela gure seme alaba daukala. A ber, egia esan da, hasiera gorra da. Hasiera oso gorra da. Zatik, bizitza aldatzen zaizu, era bat, eta oso gainen emarrezu. Badana ez dela, azkenian aurrea junala ateitezea. Bueno, ikustezu heldua juten da neinen, beak hasi behar du beak hartzen iniziatiba, eta beak, guk ezin dugu, bere amak eta nik ezin dugu bizitza guztia bere gainen egon. Egia da guain erabetasunean ez gaudela bat ere ondo. Txikitan, itentzun guk esaten geniona. Guain, batzutan... Beste prozesu bat. Nerabetasunak, gaixotasuna, berdin... Bai, ez da, bueno...